Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongitorria gaurko saio honetara. Apirilak 11 dugu, asteazkena, eta zer edukiko dugu, alde batetik Izaskun Artigasen erreportaia. Atzo ere emititu egin genuen, baina galdu baldin bazenuen, oso interesgarria denez, gaur ere ikusteko aukera izango duzue. Zertan datza? Izaskun, Baserriberri tabernaren egoitza, Zizurren daukaten egoitzan egon zen, eta egoitza baino gehiago ez da taberna bat, baizik eta laborategi bat, eta han egiten dutena, teknologia sartu dute bete-betean beraien platerretan, 3 dimentsioko platerrak sortuz. Eta hor Izaskun elkarrizketa egiten egon zen, eta gero esan bezala, zuek elkarrizketa hori ikusteko aukera izango duzue, eta 3 dimentsioko plater horiei buruz gehiago ezagutzeko aukera ere. Ondoren, bi elkarrizketa bat izango dugu gaur, kolaboratzaile bat, Nabarraldetik Beini Agirre izango dugu, ezagutzen duzue, eta maiatzaren batean Ausa gaztelura txangoa egingo da, urtero egiten da, eta aurten ere, berezia izango da aurten urtea, berak azalduko digu zergaitik, baita Ausa gazteluren berezitasunari buruz ere hitz egingo digu, eta gainera datorren astelenean Beini Kondestablean egongo da, hitzaldi bat eskainiko du, eta orain dela hilabete batzuk hemen egon zen bere azkenengo liburua aurkezten, Gipuzkoako historia Nafarra Euskal Herria osotasunetik izenburua duen liburua, eta horren inguruko hitzaldia emango du astelenean. Berak emango dizkigu ere argibide guztiak ondoren. Eta bukaeran gaur giriketan izango dugu, Aitziber Ganuza psikologoak emozio pentsamendu eta portaeraren inguruko hitzaldia eskaini zuen, eta gero zuek zatitxo bat ikusteko aukera ere izango duzue. Orain has gaitezen lehendabizikoz egunero egiten dugun bezala gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea Kristo aurreko 487. urtean gertatu zen India herrialdean, konkretuki Kushinagar hirian. Buda printzea eta maisu espirituala hil egin baitzen. Buda budismoaren, erlijioaren eta filosofiaren sortzailea izan zen. Salto egingo dugu orain 20. mendera. 1905. urtean Albert Einstein fisikari eta matematikariak erlatibitatearen teoria argitaratu zuen eta. Aitziberri paso emango diogu orain gaurko titularrak ikusiz. Apirilak 11 ditu gaur, asteazkena da, asteko faunaren elegite bati jarraikiz euskarazko 8 irakasleen lanpostuak bertan utzi zituen Nafarroako auzitegiak. Gorenak ez du lekuaren elegitea onartu, baina lan eskaintza publikoaren kontrako epaia zuzentzeko bere esku dagoen guztia egiten duela jakinarazi du Nafarroako gobernuak. Ela, Estela, Seska, ZTI eta N sindikatuek larunbateko manifestazioan parte hartzeko deia egin dute, eta lan sindikatuarekin jarraituz poliziei soldata igotzen dieten bitartean gainontzeko langile publikoei huskeria emateak kritikatu du. Berezko hizkuntza duten erkidegoan Nafarroan elkartu dira hizkuntza politikak koordinatzeko eta albiste gehiagorekin jarraituz, auzoetako maietan eta isialdi guneetan ere eraso sexistak prebenitzeko informazio guneak jarriko dituzte. Fasisten elkarretaratze bat ekiditagatik 30 hilabetera arteko espetxe zigorra ezarri diete 3 herritarrek. Eta latxa handiaren esinaren prozesua goraipatu dute. Gaztaren ekoizpenean parte hartzen duten agente guztien lana aldarrikatu dute. Eta asteazken honetako albisteekin bukatzeko, maiatzaren 6an minbiziari aurre egiteko 5. martxa solidarioa egingo dute.
gaurko egunkarietako azalekin jarraituko dugu. Ea zer daukagun Diario de Navarra egunkarian. Lerroburu nagusian, Nafarroako 13.000 etxebizitza zigortuak izan ahal dira hutsik egoteagatik. Azpian, azaleko argazkian, Itoitzeko urtegia erakusten da bere edukieraren 84%eraino beteta. Titularra hurrengoa da. Urtegia hustu egingo dute ekaitz berri baten aurreikuspena dela eta. Diario de Noticias egunkariarekin jarraituko dugu. Diario de Noticiasen goikaldean lerroburu nagusi hau ageri da. Gobernuak errolda bat elaboratu du 94 enpresekin. Kopuru horretatik, konpainia bakoitzak 20 pisu baino gehiagoren titulartasuna du eta horri buruzkoa izan da hain zuzen ere errolda, baita ematen dioten erabileraren ingurukoa ere. Beherago azaleko irudian, Uxue Barkos hizkuntza propioa duten erkidego autonomikoen politika linguistikako delegazioekin ageri da. Izenburu honek laguntzen du. Administrazioan hizkuntza propioa erabiltzeko babesa. Gara egunkarian, goikaldean lerroburu nagusian, Madrilek orain Errepublikaren defentsarako komiteei altxamendua eta terrorismoa leporatzen die. Argazkian Xabi Prieto futbol jokalaria ikusi daiteke. Izenburu honek laguntzen du. Errealaren ikur edo enblema bat joaten da. Goazen orain Davide Euskaldunekin. Ea zer daukagun berria egunkarian. Lerroburu nagusian, estatuaren biktimak diruz laguntzea adostu dute EH Bilduk, PSEek eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Beherago, lehendabiziko irudian, Jaume Alonso Cuevillas Carles Puigdemonten abokatuaren hitzak, bera ageri da irudian, eta bere hitzek osatzen dute izenburua. Desobedientziak ez dakar espetxealdirik, horregatik behartu dituzte arauak. Beherago, bigarren irudian, Ostiral Santuko akordioak 20 urte bete ditu eta orduko sinatzaileak bake ituna goratzeko eta adiskidetzean erronka jartzeko batu dira. Azpitituluarekin daukagu argazki hori eta bertan aipatutako sinatzaileak ageri dira. 20 urte ez da ezer izenburupean. Horren ondoan, eskuinean, 4 berri ezberdin ditugu, Arian atalean adibidez, hemen ere Eusko Alderdi Jeltzaleak dio askatasunez erabakiko duela PPrekin negoziatu edo ez. Horren azpian, kirolari dagokionez, Xabi Prietok aurten utziko du futbola, kultura arloan airea berritzeko aire izenburua duen edukia daukagu, eta azkenik bizigiro atalean albistearen objektiboa izenburua duen berria. Euskal Herria Irratiarekin amaituko dugu. Euskal Herria Irratiko webgunean, goikaldean ezkerraldean, Imanol Ubeda, Don Inorrez proiektuan soinu zikinagoa eta letra ironikoagoak landu ditut, esaten du artistak, eta hor bere bideoa ageri da. Horren ondoan, eskuinean, UPNren egoitzan agertu diren pintaketak salatu dituzte. Beherago ezkerrean, Maria Solanaren hitz hauek agertzen dira. Altsasuko gazteen aldeko manifestazioan izanen gara proportzionaltasuna aldarrikatzeko. Eta amaitzeko alboan, uholdeengatik aurre larrialdi egoera ezarri du gobernuak. Jarraitu dezagun orain gaurko eta biharko agendarekin. Gaur arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian aurrendako ekintza euskeraz, ipuin kontalaria. Arratsaldeko 6etan izango da esan dugun moduan eta sarrera doakoa da. Gaur arratsaldeko 7etan Zabalguneko Zibiboxean Iruñean hitzaldia euskeraz, 21. mendeko nutrizio gaixotasunak. Izenburuarekin, sarrera librea da, baina goinbidapena behar da. Goinbidapen hori eskuratzeko, Zabalguneko Zibiboxera joan ordu bat lehenago 6etatik aurrera eta han bertan doainik eskuratu ahalko duzue. Bihar arratsaldeko 6etan San Francisco liburutegian aurrendako ekitaldi bat ere euskeraz, beste ipuin kontalari bat. Kanpara, baina hau kamisibai tresna erabiliz izango da, doakoa. Bihar ere arratsaldeko 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan liburu aurkezpen bat egingo da gazteleraz. Euskal mitologia eta ingurumen hezkuntza izenburua duen liburua da, baina erderaz mitologia vasca y educación ambiental.
doakoa. Eta bukatzeko bihar arratsaldeko 7:30 Kondestable jauregian Nosotras poetas de la zona media izenburua duen liburuaren aurkezpena gazteleraz ere egingo da. Sarrera librea da. Zerua oso lainotxo egongo da eta zaparradak maiz botako ditu. Ipar haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Goizean goiz zerua oso lainotxo egongo da eta euria egingo du. Gainerako orduetan ateri egongo da eta ostarteak zabalduko dira. Goizean mendebaldeko edo ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean hegoaldera aldatuz joango da. Temperatura minimoak gutxi igo eta maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Iruin herriko albisteak ikusiko ditugu orain. Goazen Ezkabarterekin. Arreko Itxuru kalearen itxiera dela eta Ezkabarteko udalak Arreko aldezarreko kale batzuen norabidea aldatuz trafikoa berrantolatzea erabaki du. Antolaketa berriari alegazioak egiteko epea datorren apirilaren 24 arte izango da eta udal bulegoetan aurkeztu daitezke. Eguesibarrekin jarraituko dugu. Eguesibarko liburutegiak narrazio laburren lehiaketa antolatu du 14 urtetik gorako Eguesibarren errodatutak dauden auzokideentzat. Lanak apirilaren 16 arte aurkeztu daitezke datorren astera arte eta 23an sari banaketa egingo da. Oinarri guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke ere. Kaleko argitari publikoa zahar berritu da. Europako eskualdeak garatzeko funtsak finantzaturik eginda eta honekin aurrezpen energetikoa ehuneko 63,54 izan da. Apirilaren 24an, Las sin sombrero, las mujeres olvidadas del 27 hitzaldia emango da Ana Liluken eskutik Oianburu aretoan, Sarrigurenen. Arratsaldeko 6etan izango da, haurtzaindegia ere eskainiko da, 1 eta 10 urte bitarteko aurrentzat, Galarko zendean beste berri hauek eman dira. Asteko udalak kultura, kirola, irakaskuntza, gazteria, osasuna eta gizarte zerbitzuak diruz laguntzeko deialdia egin du. Eskaerak aurkezteko epea irekita dago jada apirilaren 18 arte. Bestalde, edo azkeniko besanda, apirilaren 19an arratsaldeko 5etatik 7etara arte, 0 eta 7 urte bitarteko haurrak eta gurasoak elkarrekin jolastea bultzatzeko helburuarekin, adin horietako umeei eta hauen gurasoei ere zuzendutako jolasen ikastaroa eskainiko da. Horretarako, baliabide desberdinak erabiliko dira. Esate baterako euskal kantak, jolasak, noski, talde dinamikak eta bar. Euskeraz izango da, baina animatzen diren gurasoen arabera tailerra gaztelaniaz izan daiteke. Izen emate epea apirilaren 17an bukatuko da eta inskribatzeko edo izena emateko euskera abildua zendeadegalar.es postara idatzi behar da. Oinarrizko gizarte zerbitzuaren berdintasun arloak antolatuta, apirilaren 16, 19, 23 eta 26an, 5etatik arratsaldeko 7:30 arte, Loreenean Noainen ikastaroa egingo da genero, osasuna eta emakumeen eskubideen inguruan. Izen ematea doakoa da.
egin daiteke bai postaz eta baita telefonora deituz, eta hor webgunean daukazue xehetasun guztiak. Orain Etxauri herriarekin egingo dugu aurrera. Etxaurin 2018 urte honetan munduko leku ezberdinetan gauzatuko diren gazte voluntarioendako auzolandegiak antolatu dira. Adibidez, Bartzelonan, Txinan, Iruñan, Kadizen, Zeutan, Errusian, Filipinetan edo Kanaria Handian, beste batzuen artean. Inskripzio epea apirilaren 17an amaituko da eta informazio guztia Etxauriko udalaren webgunean zintzilikatuta dago. Iruña hiriarekin jarraituko dugu, eta amaituko dugu ere. Iruñan Sanferminak iragartzeko 20 kartel aukeratu dira. Apirilaren 26an finalistak hautatuko dira eta horien artean hiritarrek irudi definitiboa zein izango den erabakiko dute. Udalak eraso sexisten inguruko informazioa jasotzeko puntu bat ipiniko du hiriko auzoetako jai eta aisialdi espazioetan, baita Sanferminetan eta Aldapako Sanferminetan ere. Bestalde, 15 pertsona, hoien artean 2 emakume, zurkintza ikasteko kurtso edo ikastaro espres edo azkar bat hasi dute Iruñeako udalak landaben dituen lokaletan. Baina ez hori bakarrik, beste 2 programa jarri dira martxan soldatze lanak eta igeltsua erabiltzen ikasteko. 3 programa horietan guztira 55 pertsona parte hartzen ari dira. Hilabete honetan, apirilean, kondestable jauregiak Iruñan ikusentzunezkoak tresna bezala erabiliz ahulduntzea lortzeko tailerrak eskainiko ditu. Izan ere, gaur arratsaldean hasiko da lehendabizikoa. Atzo agendan iragarri genuen eta sortze esperimentalean zentratuko da. Atzo tradizio nafar zahar bat ospatu egin zen Aralarreko aingerua Iruñako kaleetatik ibili zelako Sanferminekin batera. Katedraletik irtendako prozesioan izan zen. Finantzatarako agente bat behar da Iruñan, ekonomia edo enpresaritza arloko unibertsitateko titulua eskatzen da. Merkatal kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali kanodan@mafre.com elbidera. Telekomunikazio edo informatika arlorako ingenieria behar da taxoaren. Telekomunikazio edo informatikako ikasketak eskatzen dira, mugagabeko kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali fruiz@engine.com elbidera. Montaketa eta konponketarako langile bat behar da makinari arloan dakiena. Elektromekanikako erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali interesatuak sat@baskulasbi.com elbidera. Arropa denda baterako saltzailea behar da Iruñan, beharrezko ikasketak derrigorrezko 2. hezkuntza. Behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali administrazion@nudek.es elbidera. Asteburuetako erizaina behar da Iruñan, erizaintzako gradua edo diplomatura eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali trabajakonosotros@soleraasistencial.es elbidera. Elektrizitate edo elektronikako ingenieria behar da Iruñan, ingenieritza teknikoa, elektrizitate edo elektronikako gradu bat eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali maltolagirre@cde.eus elbidera. Psikologo kliniko edo sanitarioa behar da Iruñan, psikologo ikasketa altuak eskatzen dira, 18 hilabeteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikuluna bidali info@tdahsarasate.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak.
Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko Aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteve.